ongitorri guztioi, eskerrik asko gaurko hiru hizlariei hemen izateagatik, plazer bat zuekin kontatu ahal izatea. Eta, bueno, hau izango da, zientziak eta euskara, ibilbideak eta esperientziak mai ingurua, denok dakikun bezala egoera berezian gaude, COVID-19 zoragarri hau dela eta bueno, horrek forzatu gaitu experimentatzen ari gara espazioarekin, bakoitza planetako puntu batean gaudelako, batzuk urrunago, beste batzuk baino, eta espazioarekin ere bai, gu orain zuzenean ari garen arren, entzuten eta ikusten gaitu zuenean, beste garai bat izango delako. Baina, bueno, horrelako gauzek ere ematen dizkigute aukerak probak egiteko, eta iruditzen zitzaigun, bueno, gaiak ematen zuela, zientzia eta euskararen binomio honek ematen zuela experimentatzeko, eta baita ere, hiru zientzialariren ibilbide eta esperientziatik abiatuta, hausnarketa kolektiborako marko bat eskaintzeko. Orduan gaur gure hiru gonbidatuei eskatu dieguna da kontatzeko labur, haien ibilbidea zein izan den zientzian, akademian, ze harreman izan duten euskara eta zientziarekin, zientzia eta euskararekin, eta eskatu diegu haien bizipenak kontatzeko. Eta, bueno, nik hitz egiten jarraitzea, baina askoz interesgarriagoa da, nik uste, hirurak aurkeztea, eta gero eskatuko diet, bueno, haien ibilbidea kontatzeko. Gurekin ditugu gaur Uxune Martinez, Zabalkunde Zientifikorako arduraduna da, Euskampus Fundazioan, eta baita ere, Euskal Herriko Unibertsitateko Kultura Zientifikoko Katedraren Zientziak Aiera blogeko editorea. Gauza gehiago ere bada, baina gauza bi horiek azpimarratu nahi genituen gaur. Berarekin batera, gurekin daukagu Naima Elbani Altuna, Naima paleozenografian doktore gaia da, KEITzen, Center for Arctic Gas Hydrates, Environment and Climate, Norvegiako Tromsoko Unibertsitatean, eta hirugarren gonbidatu bezala gaur daukagu Irati Romero Garmendia, biologian lizentziatua eta genetikan doktorea. Honetaz gain, artizarran irakurri eta ikasi dudan bezala, Euskal Herriko Unibertsitateko immunogenetikako ikerketa taldeko ikerlari, eta gaixotasun zeliakoaren genetika eta epigenetika ikertzen dituen ikerlaria. Ikusten duzuenez, perfil ezberdinetako hiru zientzialari ekarri nahi izan ditugu, eskertzen dizugu asko gurekin egotea, perfil diferente eta ibilbide diferentetako kontakizunak izango dituzuelako. Beraz, eskatuko nizuke Uxune, zu guk hasteko zure ibilbidearen berri ematen, gero Naimari pasatuko diot hitza eta Irati, zuk itxiko zenuke. Honen ostean izango dugu tartea gure artean solasaldi bat irekitzeko, eta hau falso direkto bat denez, ikusen zuleok, ez duzu aukerarik izango oraingoan galderak egiteko. Bai egingo duguna da, internet bidez jaso ditugun galderak eta txertatzen saiatuko naiz. Beraz, Uxune, nahi duzunean, zurea da hitza. Eskerrik asko. Bueno, egia esan, zientzialari hitza nire gain jartzea etiketa gisa oso handi xamar getitzen zait, ez naiz zientzialari horretan, ez dut betetzen perfil hori. Ertzetatik nabil gehiago, ez? Zientzia eta komunikazioa uztartzen. Nire garaian soziologia eta zientzia politikoak ikasi nituen, eta ikasi nituen txiripaz, hau da, enekien zer ikasi. Erizaintza hor zegoen ere, eta komunikazioa ere bai, kazetaritza, baina, bueno, etxean lehengusu batek soziologia ikasi zuen, eta, bueno, berari entzundan nolabait animatu egin nintzen horretara. Eta bertan bukatu eta gero, zientzia politiko eta soziologia, baina soziologian espezializatu nintzen, industri soziologian. Eta hasi nintzen ikerketa bertako Deustuko Unibertsitatean, orduan lan eremuko irakaslea zena, Andoni Kaierorekin, eta Andonirekin hasi nintzen lan egiten batez ere sindikalgintzaren esparrua eta ikertzen, batez ere nekazal sindikalgintza.
bueno, bukatu nuenean, tesina egin nuenean eta hori, sinitzen, sindikatu baten, nekazal sindikatu baten, Euskal Herriko nekazarien elkartegoan, lanean. Eta bertan, kasualitatez, beste hildo batzuk jorratu genituen, ikerketa arlotik, nire esparrua zen, batez ere Europatik eta zetozen politika eta proiektu markoak nolabait gurean nola txertatu ero garatu Euskal Herrian, ez? Eta horra nintzen, Europako fondoetatik, garapenerako fondo ekonomikoetatik zetozen hildoak gurean garatzen, eta horretarako gauzatu egin behar genuen Euskal Herrian nekazaritzak bizi zuen egoeraren isla bat ero egiten, ez? Eta, bueno, hainbat esparru jorratu genituen orduan. Emakumeen egoera, herri txikien egoera, hezkuntza herri, nekazal inguruan eta zelan zegoen, eta, bueno, hainbat prospekzio eta egin genituen. Eta nekazaritza ingurutik eta bertatik, bueno, komunikazioa horrelako hildo berezi bat, ero arretaro jakin mina pizten zidan hildo bat, batez ere egiten genituen ikerketak nola plazaratu, ero nola jakitera eman, ez? Adibidez, justo inguru hartan, ez? Nekazale inguruan eta eremu horretan, eta komunikazioan jasten hasi ginen, eta, bueno, bi kazetarirekin batera proiektu bat aurkeztu genuen Jaurlaritzan, eta enpresa bat sortzeko sari bat eman ziguten, eta komunikazio aholkularitza bat jarri genuen martxan. Eta horri bili ginen ikusten medioetan eta zer islatzen zen, ez? Batez ere, aztertzen genuen albistegietan zeren berri ematen zen. Eta hor ikusi genuen nola batez ere politika zen nagusi. Eta beste alde batetik, kirolak eramaten zuela, batez ere futbolak eramaten zuela denpora asko. Hori izan zen, 1918, 1917, 2002 bitartean egin genituen lanak eta. Eta hor bitartean, amatasuna etorri zen, eta amatasunarekin erabaki bat hartu behar izan nuen, eta ordutik etxetik kanpora nengoen, hau da, enengoen hemen, eta erabaki nuen etxera hurbiltzea, beraz, bide horrek moztu egin nituen nolabait, eta etxera hurbildu nintzen, eta orduan hasi nintzen lanean enpresa baten, rotulak egiten, hau da, kate baten. Eta hori gertatu ondoren, aukera izan nuen Durangaldeko Berbaro, Durangoko Euskera Alkartean lanean hasteko, bertan hasi nintzen lanean, administrazio eta gero komunikazio hildoa eta, zerekin, bazkirekin eta harremanak sustatzen, Anboto herri aldizkarian hasi nintzen ere bai, eta hortik, UEura eman nuen salto, eta Udako Euskal Unibertsitatean inguma datu basea hasi nintzen lanean. Hor bai, bene-benetan egin nuena izan zen produkzio zientzia eta euskarazko zientzia, produkzio zientifikoaren ezaugarriak hor benetan ezagutu izan nituen. Aurretik ikerketak eta gure prospekzio gehienak euskeraz egin izan genituen, bai Deustuko Unibertsitatean bai egin genituen, eta bai lanean ibili nintzenean ere bai. Eta, bertan hasi nintzen, benetan jabetzen zientziak eta euskerak zer nolako harremana izan zuten, 1978tik aurrera. Hau da, euskera batua finkatu zenetik, irizpidea jarri zirenetik gaur egun arte, ordura arte zer nolako produkzioa zegoen, zeintzuk ziren gai arlo nagusiak, eta zein izan zen bere bilakaera. Eta, hortik aurrera komunikazioan zertu nintzen, nola baitere gaituero nintzen, master bat egin nuen Mondragon Unibertsitatean, eta horrazi nintzen ikertzen zelan zabaldu zientzia euskaraz blogosferan, hau da, genituen medioen bitartez.
blogak, sare sozialetan, eta hori hor murgildu nintzen. Eta UEU-tik Euskampus Fundaziora pasatu nintzen, zer bat egon zen, lanpostu deialdi bat, eta aurkeztu nintzen, eta nire lana gaur egun horretan datza. Hau da, nola zabaldu ikerketen emaitzak, nola eman berri ematen diren aurrera pausuak eta zelan gizarteratu, hau da, zelan bideratu informazioa non ohikoa egin dadin, hurbiltzean, ez? Eta batez ere euskerazko lerroan ari naiz, eta euskera zientzia nola zabaldu. Hori da nire gaur egun, nire lan nagusia, eta nire bete behar handiena. Eta hori izango litzateke, laburre bilduz. Oso ondo. Uste kongelatuta geletu naizela. Ez dakit entzuten zuen. Bai, eskerrik asko hain labur eta hain garbi kokatzea gaitik, gauza asko galatuko nizkizuke, baina gero tarte izango dugu, eskerrik asko hain labur eta hain garbi kontatzea gaitik. Naima, zuri emango nizuke pasoa, ondo badaritzuzu? Bai. Eskerrik asko lehenengo gonbidapena gaitik. Eta, ni Naima Elbani Altuna naiz, 26 urteko bilbotarra, eta gaur egun, Xabierrek esan duen bezala, Norvegiar Artikoan bizi naiz Tromson, hemen egiten dudalako doktoregoa. Nire ama euskalduna da, eta nire aita marrokiarra, horregatik txiki-txikitatik izan ditut hizkuntzen asuntoak, zeharkatzen, ez? Eta hainbeste hizkuntza entzun ditugulako etxian. Ama gainera biologoa da, batxiko eta DBH-ko irakaslea, eta ere beraz txiki-txikitatik zientziekin lotura handia izan dugu, berak erakusten zizkigulako hainbeste esperimentu eta hainbeste gauza sukaldeko mahaian. Ez nekien oso ondo, nik ere ez naukan oso argi zer egin, nekien zientziak egin nahi nituela, baina kasualidadez geologia egitea erabaki nuen, uda batean oporretan Norvegia etorri ginelako. Eta batean fiordoak ikusi nituelako eta izan zelako, wow. Hau zelan sortu den jakin behar dut, edo jakin mina piztu zitzaidan, eta horregatik aukeratu nuen geologia. Zike, geologia EHU-n ikasi nuen, berez euskeraz matrikulatu nintzen, baina karrera osoa euskeraz bukatzea ezinezkoa izan zitzaigun, ez ginelako ikasle nahikoa, eta orduan nahastuta bukatu genuelako gaztelerakoekin. Gainera, grala ere, hainbeste arrazoirengatik gaztelera idatzi behar izan nuen. Hau gutxi balitz, karreran zehar ere Erasmus urte bat egin nuen Italian, eta orduan euskeraz urtebete gutxiago egin nuen. Eta ez naiz bat ere damutzen, hau izan zen nire aukera, eta gauza asko ikasi nituen urte horretan zehar, Italiera ere. Eta orduan konturatu nintzen nik uste dut zerren garrantzitsua zen niretzako, norberaren hizkuntzan zientzia produzitzea, ez? Nik itsas geologia ikasi nahi duenez, hori egiteko aukera Bordelera zintzaidan, Frantzian, eta masterra egitea Bordeleko unibertsitatera. Han 2 urte zegoen nintzen eta tartean Kanadara joan nintzen masterreko lana egitera. Eta orduan hasi nintzen Artikoko gauzatxoekin jolasten. Orain doktoregoko azken urtea egiten dut Tromsø unibertsitatean, eta hemen iraganeko itxaso Artikoa zelako zen ikertzen dut, eta horretarako erabiltzen ditut fosil txiki-txikitxo batzuk, foraminifero izena dutenak. Nire egunerokotasunean ingelesa erabiltzen dut. Bai bizitzeko, baita unibertsitatean ere zientzietako hizkuntza edo hizkuntza komuna ingelesa delako. Hala ere nire ibilbidean zehar nire ikasketetan, hainbeste herrialdetan ikasi dut, eta herrialde bakoitzean bertoko hizkuntza erabili dut ikasteko. Bada, segatik ez du euskeraz egingo zientzia ere, azkenean kontzeptu berdin-berdinak ikasi ditut 4 hizkuntza ezberdinetan, eta euskera horietako eta niri hori arrazoi nahikoa iruditzen zait justifikatzeko, euskeraz ere zientzia egin dezakegula eta zientzia egin behar duguna. Eta horregatik dut irekin nuela Twitterreko kontua artikoan, nahiz orain
pixkat abandonatuta dukada. Uste dalako hori hainbeste produkzio zientifiko dagoela, ingelesez, gazteraz, baina geologian eta artikoko gaietan utxune bat zegoelako. Familia zekien zer da mentorren hona, gaitik hartua, zergatik geologia hori badakite, gutxika ari dira ulertzen. Eta euskeraz komunikatu diedalako, igual urbilekoagoa egite zaielako. Nik uste dut ganera zientzia ez dela bakarrik lagun zientzialariekin partekatzeko egin behar dugun gauza. Nik zientzia ikusten dut, eta igual pixkat jebia da, baina nik zientzia ikusten dut zerbitzu bat bezala, gizarteari zor diogun zerbitzu bat bezala. Azkenean, dirua askotan diru publikoa izaten da, edo horrela izan beharko luke nire ustez. Ikertzen duguna ez da kajoi batean hartzeko eta hasteko, da jendeari erakusteko. Ezagutza sortzeko eta ezagutza hori jendearekin partekatzeko jendartea aurrera jaten laguntzeko. Eta horregatik uste dut, mesua helaraztean norberaren hizkuntzan garrantzitsua dela. Azkenean, norberaren hizkuntzan esaten diren gauzak hurbilagoak zaizkigu, eta ez dugu denak gaitik espertuak izan behar geologian edo mikrobiologian edo medikuntzan. Eta ez dugu zergatik denok ingelesa jakin behar. Bestela, izango balitz zientzia bakarrik ingelesa dakien horrentzako, zientzia privilegio bat izango zen, edo jakintza privilegio izango zen. Eta, niri horre motibatzen nahu, pixka zabaltzea eta plazaratzea gure hurbileko ikasten egunero ikasten goazena eta sortzen dugu jakintza. Takitzatu nahiz primera, oso beste bilbide bat proposatu digu, ni oso pozik nago, zebide eskatu nizuena, eta bizlarik ja hori gintu zu, ezta? Bi bilbide, bi planteamentu ezberdin, baina osagarrirekin, eskerrik asko nahi oso argi gelditu da. Irati, neko zenuke hasierako zati honekin amaitu? Ondo, eskerrik asko, gonbidapenagatik. Ni Irati Romero naiz, biologian lizentziatua naiz eta genetikan doktore. Azken urteetan 5 laborategi desberdinetan aritu naiz lanean, eta guztietan badaude amankomunean dituzten gauzak, eta beraien artean ere oso ezberdinak diren hainbeste. Hauetako batzuetan zientzia eta euskararen arteko lotura handia izan da, eta beste batzuetan ez horren beste. Eta pixkat nire esperientzia kontatzera nator. Nik Uxune eta Naimaren moduan zalantza handiak izan nituen zer ikasi aukeratzeko orduan, baina baita banekien zientziatik joango zela. Biologia, matematika, bioteknologia, hor nahaste borraste izan nuen, baina zalantzarik ez nuen euskeraz ikasiko nuela. Hori modu automatiko batean jontzan. Nire hizkuntza zen, komodo sentitzen nintzen horrela, eta azkenean biologia euskaraz ikastea erabaki nuen, Euskal Herriko Unibertsitatean. Orain ezakit nola izango den, baina nik ikasi nuenean ezin izan genuen karrera osoa euskaraz egin. Ez zegoen euskaraz karrera osori bukatzeko modurik, eta irakasgairen bat edo beste gazteleraz egin behar izan genuen. Nik hor nabaritu nuen zerbait desberdina. Euskarazko eta gaztelerazko irakaskuntzan desberdintasun bat nabaritu nuen. Gaztelerazkoa notzago izango balitz bezala, irakaslearekin, beste ikasleekin, edo agian euskarako xotasun bat edo familia giro bat, giro erlaxatugo eta intimogo bat ematen zuela iruditzen zitzaidan. Nik hori sentitu nuen. Lizentziatura egiten ari nintzela, 2 laborategi desberdinetan lan egiteko aukera izan nuen, bat Erasmus urtean, Txekiar Errepublikan, eta bestea Erasmusetik bueltatu nintzenean, azken hau Leioan. 2 laborategietan oso desberdina izan zen bizitza. Lehenengoan Pragan egin nuen lan, Erasmus urte hortan, eta bertan orain hain famatuak diren eta hain modan dauden PCR-ak egiten genituen. Krustazio txiki bat aztertzeko PCR-ak egin eta egin pasatzen genuen eguna. Orduan, laborategiko zuzendariak, protokoloa, errezeta, ingelesez eman zigun, niri eta lankide bati, eta hor txaritzen ginen. Bio bakarrik, laborategi osoa gu biontzat bakarrik. Eta pentsatuko duzue,
txekiarrez edo ingelesez egingo gendola lan. Ez, euskeraz egiten genuen. Nire lankidea euskalduna zen. Eta, naiz eta Pragaban egon, bentsa. Txekiarra Republikako laborategi batean euskeraz egiten zen ikerkuntza. Gero, argitaratu, askotan egiten den bezala, ingelesez argitaratu zen lan hori. Hori oso ohikoa da ikerkuntzan. Euskeraz edo beste hizkuntza batzuetan lan egin arren, askotan ingelesez argitaratzen dira emaitzak aldizkari internazionaletan. Zentzua badu, beste laborategi batzuentzat agian guk egindako ikerkuntza baliagarria delako eta kolaborazioak sustatzeko eta bar. Baina batzutan euskarazko aldizkariak ere badaudela ahazten zaigu eta euskaldunei bertan gure aportazioa egin dezakegula ere ahaztu egiten zaigu. Eta euskarak nik uste zientzia zabaltzen ere laguntzen duela. Ziur badagoela artikulu bat ingelesez ez irakurtzagatik irakurriko ez duenik. Eta agian euskaraz egongo balitz, pertsona horiek irakurriko lukete eta ikerkuntza horren berri izango lukete. Bigarren laborategia, Erasmusetik bueltatu nintzenean, guztiz desberdina izan zen. Bertan jende gehiago zegoen. Denok genden, esperimentu desberdinak egiten eta beste ritmo bat zen. Eta bertan ere, ez dakit kasualidadea, modu automatiko batean ara jo nuen giro hori bilatzen nuelako, baina bertan ere denak euskaldunak ginen. Barne ikasletik hasita, gradu amaierako lana egiten ari zen ikaslera, master ikaslera, doktoretza egiten ari zen ikasleareneraino, doktorego ondorengoa egiten ari zena ere euskalduna zen eta ikertzaile nagusia ere bai. Beraz, laborategi hartan ere dena euskeraz egite genuen. Eta genetika gustoko izateaz gain denok hizkuntza bere elkarbanatzen genuen. Eta nik uste honek ere batzen gintuela talde bezala. Eta komunikazioa errazten zuela. Eta egian beste talde batzuk, baina komunikazio gehiago genuela edo familia giro gehiago genuela. Eraz uste, euskerak hori ere eragiten duela. Txikitasun horrek batzen gaituela. Ondoren, behin karrera bukatuta masterra eta doktoretza egitea pentsatu nuen, eta kasu honetan gaixotasun zeliakoaren genetika eta epigenetika aztertu nituen. Eta ondan ere euskaraz egiten zen talde batean egin nuen. Zorte handia izan nuela kontsideratzen dut, izan ere laborategi honetan babes handia izan genuen tesia euskaraz egiteko. Eta laborategi honetatik pasatu garen ia guztiok tesia euskaraz egin dugu. Askotan bi hizkuntzetan, tesi oso euskaraz eta tesi oso ingelesez. Talde honetan, tesi zuzendarien babesa izan nuen, tesia horrela egiteko. Beraiek euskaraz zuzentzeko prest zeuden, euskara jatorrean egiten zuten. Beste lankidek baita ere, eta laguntza ederra izan zana, aurreko urteetako euskarazko tesiak banituen oinarri modura. Beraz, nire ikerketaren parte handi bat euskaraz bizitzeko aukera izan dut. Hala ere, tesia idaztea ez da erresa, nahiz eta laguntza horiek izan, terminologia bat garatu behar da, eta batzutan ez da erresa. Baina nik uste dut lan garrantzitsua dela esandakoagatik. Nik egindako lanak beste norbaiti lagunduko dio. Eta niri lagundu zidan bezala aurreko doktore gaiaren euskarazko tesia izateak. Eta euskara indartzen deula uste dut horrelako ekintzekin. Euskarak etxetik eta lagun artean erabiltzeko oso egokia da, baina ez hortarako bakarrik. Erakusten dugu euskara arlo zientifikoetan eta horrelako hitz potoloetarako ere baliogarria badela. Eta formaltasun eta sendotasuna ere ematen diogu. Anekdota moduan, tesia egiten ari nintzela, estantzia bat egiteko aukera izan nun, Lyonen, nire doktoretzako zuzendarietako bat, doktoretza ondorengo egiten ari izan Lyonen, eta bertara joateko aukera izan nun. Eta beraz bertan ere, laborategi internazionala bazan ere, eta bilerak zuzendariekin, beste lankideekin, ingelesez, eta
beste hizkuntza batzuetan egiten bagenuen ere, banuen euskaraz norekin egin. Eta horrek asko lagundu zidan. Askotan ikerkuntza bain pertsonala edo hotza izan daiteke. Eta zure hizkuntzan egiten duen norbait eukitzeak asko laguntzen du. Eta hori da, beraz, nire hizkuntzaz lan egiteko aukera izan dut, eta oso privilegiatu sentitzen naiz. Biak dira oso garrantzitsuak niretzat, zientziak eta euskara, eta biez gozatzeko aukera izan dut. Hori da. Eskerrik asko Irati. Mila esker berriro kongelatu naiz. A ber. Eskerrik asko hiruroi, hain garbi azaltzeagatik hain ibilbide diferenteak, baina aldi berean nik uste dut helduleko interesgarri asko ematen digutenak. Nik baditu galdera batzuk apuntatuta, baina agian lehenengo errondarako libre utziko nizueke zuen artean zerbait galdetu nahi dio zuen elkarri. Gauza desberdinak kontatu dituzue, baina badaude elementu komun batzuk ere. Ni hasi baino aurretik nahi duzue zerbait komentatu duzuek? Bueno, egia esan adibidez Iratik esan duena, ez? Eta berak bai izan duela aukera euskeraz jarduteko eta bai, ikerketaren esparruan euskeraz egiteko eta gure kasuan adibidez guk ez genuen izan, hau da, karrera ikasten hasterakoan aukera bakarra zegoen gaztelaniaz egiteko. Ez genuen izan, ni hasi nintzen 87, 88an Deustun ikasten. Ez zegoen beste aukerarik, baina egia da adibidez tesina euskeraz egin nuela eta zergatik naturala zitzaidalako. Hau da, etxean egiten nuelako euskeraz eta gero gainera ere esparrua nolabait, sindikalgintzari buruz aritu nintzen ikertzen, baina nekazaritza baserri inguruko sindikalgintza arloari buruz, eta orduan kasualitatez baserrikoa nintzen ere. Orduan nolabait lotu egiten ziren esparruak eta ez nuen izan inungo arazorik zuzendaria euskalduna zen eta normaltasuna hartu zuen. Eta baita epaimaikideek ere ez. Eta orduan, egia zen sasoi hartan ibili ginela euskeraz ikasteko, unibertsitatean ikasteko nolabaiteko borrokan ero, eta itxialdiak eta egin genituen, eta grebak eta horrelako gauzak, eta lortu genituen, nik bukatu aurretik eta aukera izan zen irakasgai batzuk da euskeraz emateko. Eta ez dakit kontua da, asko galdetu zidatela nola egiten nuen ikerketa euskeraz, eta esaten nien alde batetik naturala zela niretzako, eta errezagoa egiten zitzaidan. Naiz eta gaztelaniaz ikasi eta terminologia eta gaztelaniatik eratorrita eta azaltzea emaitzak eta azaltzea ibilbide guztia eta prozesua eta datuak ekartzea eta niri errazago egiten zitzaidan. Eta kontua da gaur egun ere, naiz eta gaztelaniaz eman behar izan, ero beste hizkuntza batzutan eman behar izan hitzaldiak, ero aurkezpenak, ero posterrak, ero artikuluak idatzi ere. Oso kuriosoa da, ze noizbait tokatu izan zait, hurbileko norbait etortzea, ez? Nire alabaren bat, nire bikotea, entzutera, ez? Eta denek esaten didate, euskaraz egiten dudanean, ni naizela. Hau da, identifikatu egiten naute, ikusi egiten naute. Eta oso bizia da, baina gaztelaniaz adibidez, hitzaldi bat eman izan dudanean, eta alaba etorri denean, esaten dite aldatu egiten naizela.
hau da, ez da beste norbait bihurtzen naizela, baina nolabait hori, ez, tonua, espresioa, eta ez nau errekonozitzen, ez nau ikusten, desberdina naizela, ez? Eta orduan oso bitxia da, ze hizkuntzak naturaltasuna ematen digu. Eta nolabait ikerketa zientzian murgiltzeko orduan, ez? Naturaltasun hori ematen dik hizkuntza. Gauza errazagoa, benetazkoagoa sentitzen dut. Bai, eta bada gainera, hirurok aipatu duzuen gai bat agertu dena zeharka, ezta? Batetik ikastea edo formakuntza ikerlari edo formakuntza zientifiko euskeraz jasotzeko aukerak eta mugak agertu dira. Eta hor, importantea den adibidez, gradu mailarako lana edo master mailarako lana edo tesina edo tesia zuzenduko dizun euskaldunak izatea, ez badago bideo hori mozten da. Eta gero aipatu duzue divulgazioaren gaia, ezta? Eta, klaro, ematen du zientzilari bat gauza hotz eta ahots gabe bat dela, baina ez da horrela. Zientzilari batek gero eta gehiago ahotsa behar du gauza kontatzeko eta aipatu duzuen bezala bestengana heltzeko. Eta nahi mazuk, uste dut zuk aipatu duzula lehen, nola jakintza ez duzun pentsatzen kajoi batetara destinatuta dagoen zerbait bezala, baizik eta jakintza sarbidea eman behar zaiola, ezta? Eta badirudi euskera eta hizkuntza zientziarekin uste genuena baino lotuago dagoela zentzu honetan, ezta? Zientzialari bezala ahotsa izaterako orduan eta besteengan hurbiltzerako orduan. Nola ikusten duzue hori? Zuen lana eta besteengana helarazte hori. Usunek aipatu duen bezala bizi duzue, zu gehiago zarete zuek euskaraz egin dezakezuenean edo Nik ez da zientzia euskeraz egiteko, hainbeste gauzengatik. Eta ez dira sobeak ez txarra, baina ez dut eukia inoiz euskeraz azaltzeko zientzia ez bada izan Twitter bidez, ez? Eta ez dakit ni banaizen, o ni gehiago banaizen Twitterren idazten dudan, baina bai egiten zait nire gaia hurbilagoa zaidala niri ere. Evidentemente irakurtzen nagoenari igual ere bapatean hurbilagoa egiten zaio artiko, ez? Baina niri neuri ere asko hurbilagoa egiten zait. Ostras, ez dakit, hurbiltasun hori sentitzen dut ikertzen dudanarekiko, ez? Eta lotura, ez dakit. Eta hala ere, egun osoa pasatzen dut hori ikertzen ingeles, ez? Osea, esan nahi dut. Baina euskeraz kontatzen, ez dakit, igual familiarragoa egiten zait, eta nik uste dut hori ere, bueno, badela, ez? Bera adibidez nola bizi izan duzue berrikuntza terminologiko eta lexikoak egin behar izan ditugunean, zezarretan gertatzen da, ez da? Oraindik euskeraz gauza batzuk ez dira ikertu. Niko goratzen dute nire tesia zen telebista audientzien inguruan, baina ikuspegi etnografikoago batetatik. Eta, gara, zeuden aiziaren teoriaren inguruko mila gauza, oraindik euskaraz idatzi gabeak, ez? Eta niko goratzen dut, gara, jaurtu batzu pasadera, ez? Baina goratzen dut alde batetik zela, zenbat lan egin behar dudan, ja beste hizkuntza batzutan esan da duen gauzak esateko, baina bestetik bazegoen ere, baina lehenengoa naiz izaten eta formulatzen lako zerbait, ez? Zuek hori nola bizi izan duzue? Askatasun ere mu bezala bizi duzue, pixu gehigarri bezala? Bueno, nire kasuan... Esatera ninduan, esaterako nire kasuan, tesia euskaraz egiteko orduan, batzutan topatu nintzela arazo horrekin. Nik izan nun sortea, nire laborategian antzeko gaiak jorratu zituzten beste batzuek tesiak publikatuta zituztela euskaraz ere. Orduan hori laguntza handia izan zen. Geroz eta gehiago idazten badegu, geroz eta errezago uzten dugu ondorengoentzat ere. Orduan, nire terminologiaren parte handi batean, ez nuen arazorik izan oinarri bat banuelako. Eta beste parte batean, zuzendariekin hitz egin, denon artean eztabaidatu, ziurtatu inork erabilietzuela termino hori, eta egokien iruditzen zitzaiguna, tesi osoan zehar, erabiliz. Baina, buruko minak ematen ditu.
Nik karreran zehar egin nuen, ekiteko aukera izan nuen euskera zientifiko asignatura, eta zan buruko min konstante bat esan behar du, onartu behar daukat. Hainbeste hitzek ez zuten itzulpenik, baina igual ez zuten itzulpenik gaztelerara ere. Eta irakasleari ez zitzaizkion gustatzen egiten genituen itzulpenak. Orduan gure artean ibiltzen ginen egunero diskutitzen, bai, zelan itzuliko zenut. Hau, azkenean da iratik esan duena ere, igual departamentuak berak ez badauka esparru horretan hainbeste jende horren inguruan idatzi duena zuzara sortu egona hitza, eta adibidez gure kasuan, igual zeuden gai batzuk departamentuak berak edo gazteleraz edo ez zituenak produzitzen. Eta orduan bazan pixka komplikatu. Baina, bueno, zuk esan dako, azkenean lehenengoa izateak baditu bere abantaiak eta bere desabantaiak, ez? Gure kasuan, adibidez, guk egunero argitaratzen ditugu 5 artikulu, zientzia artikulu argitaratzen ditugu. Hau da, gure unitateak gaur egun 5 blog kudeatzen ditugu, bai ingelesez, gaztelaniaz eta euskaraz, eta egunero 365 egunean, etenik gabe, bakoitzen artikulu bat argitaratzen dugu. Hainbatetan, egia da, kasu guztietan izaten ditugula terminologiak egokitzeko eta arazoak. Batez ere, hainbat esparrutan adibidez, zientziak aurrera pauso handiak ematen dituelako eta hor doa eta gero eta teknikoagoa bihurtzen ari da. Oda, ikaragarria da, baina terminologia gero eta alor zehatzetan bakarrik kokatzen da, hau da, ikusten ari gara adibidez ez duela esan nahi biologo batek biokimikako termino guztiak ezartzen dituela, ez? Nolabait ere menperatzen dituenak. Oso zehaztasun handiko terminologia eta garatzen ari da esparru bakoitzean. Horrek zer suposatzen du? Bueno, euskarara ekartzeko orduan guretzako aukera bada. Eta nik horrela bizi dut. Aukera bat hizkuntzari, euskarari, nolabait, bizi berri bat emateko, ez dut esango bizi berri bat, baina nik gogoratzen dut Jose Ramon Etxebarriak 2002an argitaratu zuen artikulu baten esaten zuen hizkuntzak une oro bizi nahi izan badu, ero bizitzeko aukera nahi badu moldatu egin behar dela, garatu egiten dela, aldatzen doa apur-apurka hizkuntza, eta hizkuntzak hartzen du, elementu berriak hartzen ditu, ero zaharrak egokitu egiten ditu, uneko egoerei erantzun bat emateko, ez? Orduan, guk ikusten duguna da, adibidez, nolabait, etortzen zaigunean artikulu bat, eta guk euskarara ekarri behar dugunean, eta landu egin behar dugunean, azaltzeko aurrera pausu bat adibidez, aukera badala. Aukera badala, testu inguruan jartzeko zerbait gure hizkuntzan. Eta, ez dakit, lexikoa aberastu egiten da, baina guretzako aukera bada, euskera bera ere aberasteko. Eta beste alde batetik oso kuriosoa da, baina zientziak adibidez ez da bakarrik lexiko ero terminologia berriak hartzen duela, baizik eta beste termino batzuk ez genituenak erabiltzen ero, nolabait plazaratu egiten dituenak, eta hori gertatu da pandemiarekin adibidez. Oso bitxia da, baina ekarri ditugu barriro bolo-bolo, medioetan eta agertu da, hori pandemia, itxialdi, etxealdi, maskara, musuko, eta bar. Hori da, eta hori nolabait nire ohiko bizitzan eukin dut baztertuta, ez da izan, ez dire izan hitzak ohikoak direnak, ez? Eta ero konturatzen zara, zientziak ere hori lagundu egin digula euskarara berriz ekartzen hor izan ditugun terminoak eta barriro plazaratzen, ez? Gainera kuriosoa da, termino tekniko batzuk, batean termino tabernetako termino bihurtu direla, ez da? Muga, printzipioz,
parte hartzaile batek sareetan galdetzen genituen gauza diferenteak eta euskarari zientziak egiten dion ekarpenarien inguruan, aipatzen zuen importantea zela zientzia euskaraz egitea, euskarari berari hizkuntza bezala merezi duen duintasuna emateko. Demostratzeko ez dela etxeko giroan edo aurrekin edo animaliekin hitz egiteko hizkuntza bat, baizik eta eremu formaletan ere badakien, ibiltzen dakien todoterreno bat dela, ezta? Baina gero kuriosoa da aipatzen duzuna. Terminologia zientifikoa batean pandemia bat dago eta denok hasten gara erabiltzen, ezta? Edo behintzat batzuk, ezta? Bai. Orduan hizkuntzaren bizitasunaren perspektibatik interesgarria da, ezta? Bai. Kasu horretan sozializazioan, zientziaren sozializazioan lagundu egiten du hizkuntzak eta euskarak lagundu egin du horretan. Eta hori, guk ikusi dugu adibidez, egon ginen aztertzen 1918 urtean, Espainiar gripearen ondorioz eta bertako garaiko osasun agintariek eman zituzten araubideak edo irizpideak eta zer nolako hiztegia zegoen, ez? Bizkaian ez dago testu polit bat, ezta? Bai, oso polita. Eta zelan egiten zioten, hori, ez? Birusa izan zitekena nola baitero, ero patogeneoa zelan koko deitzen zioten, horrelako gauza batzuk, ez? Eta orduan, ikusten dugu hizkuntzak badakiela, aberastu egiten dela, ez? Eta guretzako aukera bada. Terminologia berri hori nolabait gurera bihurtzea aukera bat. Nik behintzat aukera gisa ikusten dut. Bai. Baditugu galdera batzuk zuei pasa nizkizunak, baina baita ere jendeak erantzun digunak galdetegien bidez, Artizarra plataformaren bidez, eta baita Twitterretik ere. Lehenengo galdera egiten genuena zen, zein ekarpen egiten diegu guk zientziei euskaldun bezala. Eta hor, bi jarrera bezala, simplifikatuz asko bi jarrera agertzen ziren, ezta? Bata da, ezerrez, guk zientzialari bezala egiten diogu ekarpena zientziari, eta ez du ardura, euskeraz edo ez dakit, espainieraz edo japonieraz egiten dugun. Eta beste batzuek aipatzen zuten, euskaldunen problemak perspektiba zientifiko batatik bakarrik euskaldunek landu ditzakete edo euskeraz lantzeak ematen du aukera beste inork egin ez ezaken moduan egiteko zientzia. Badakite bi talde horiek guztiz arbitrarioak direla eta nik momentu honetan asmatu ditu dela. Baina norantza jotzen duzu? Zientziak eskertzen du euskaldunak egotea munduan zientzia egiten, edo zientziari berdin zaio, ze hizkuntzaten egiten diren gauza. Nik uste zientziari axola zaiona dela dibertsitatea egotea zientzian. Ez izatea talde homogeneo bat. Eta azkenean, ez dakit euskaldun bezala, baina norberak bere testu inguru sozial eta ekonomiko eta barren arabera zientziari egin diez, bakoitzak egin diez aioken ekarpena. Euskaldun izateak ala ez, o beste hizkuntza bat jakiteak ala ez, horrek, ezaugarri horrek zeo zer gehitzen baduen, suposatzen dut baietz, ez? Baina bai, nik uste dut, azkenian dela, ni nago bastante adoz horrekin, naturzientzietan behintzat, gero hizkuntzalaritzan eta holan beste asunto bat, baina naturzientzietan behintzat, ez gaitezen gutxietxi, ez? Guk egin diezaiok egun aportazioa zientziari da beste edozeinek, munduko beste alemanear batek, ingeles batek, norbegiar batek egin diezaioken berdina. Eta gero, dibertsitatea areagotzea, eta hori beti da aberasgarria. Bai, Naimaren antzera pentsatzen dut, uste euskaldun bezala edo beste edozein taldek bezala, baina hori dibertsitatearen parte bezala beste ikuspuntu bat eskaini dezakegula. Askotan gauza handietara, begibistakoetara jotzen dugu eta horiek aztertzen ditugu. Eta azkenean, euskaldun bezala beste ikuspuntu bat gehitu dezakegu. Beste periferia batzutako ikuspuntuak ulertu ditzakegu, edo agian hemen sortzen zaizkigun beste galdera batzuk jorratu ditzakegu. Beste herrialde batean, beste ikuspuntu hori jorratuko duten
bezala. Hemen beste sentsibilitate batzuk aztertu nahi izango ditugu. Eta beste alor txikiago batzuk, baina berdin garrantzitsuak izan daitezkenak ikasi ditzakegu. Orduan, nik uste dut badaukagula gure papera zientzietan. Bai, ni biekin bat nator. Adibidez, hori, testu inguru baten kokatzen laguntzen dugu, ez? Eta hurbiltasuna ematen. Aipatu duten bezala anistasuna da gaur egun balio handienetarikoa eta ikerketan ikusten da, ez? Nazioarteko, ero taldeak, ez? Zenbat arloko ikertzaileak eta biltzen dituzten, ez? Ez direla kutxa itxiak lehen aipatu duzuen moduan, baizik eta zabalak, eta orduan hizkuntzak ere hori ematen dio, ez? Ikuspuntu desberdinak, ikusmoldeak, testu inguruak, eta horrek hurbiltzen laguntzen du. Bueno, hitz egin dugu pixka bat zientziatik euskarara eta euskaratik zientziara dauden ibilbide horietaz, eta neko adostasun maila handia agertu duzue. Goazen pentsatzera etorkizunari buruz, eta batez ere eskatuko dizuet erronkei buruz hitz egiteko. Ez dakit zuen inguruan, baina nire inguru akademikoan marmarra badago publikazioen inguruan, presioa akreditatzeko, 6 urtekoak lortzeko, nolabait produktibitatearen gurpil hori eta azken batean ingelesez publikatzearen eta ingelesez argitaratzearen inguruan. Zabalduko, utziko dizuet arte bat, ez dakit kesu egin dezazuen, negar egin dezazuen, edo erronketaz hitz egiteko. Ze muga ikusten dituzue euskeraz kalidadezko zientzia egiteko, edo divulgazioa, edo puntako ikerketa egiteko. Nola ikusten duzue gaia? Nik uste dut, eta igual hau ez da oso popularra, baina nik uste dut ondo dagoela hizkuntza bat, badakit ingelesa aukeratu izan eta hori dana, baina ama komunean hizkuntza bat ekitzea horrek asko errazten du komunikazioa. Baina nik uste dut hizkuntza horrek leku gehiago hartzen duela askotan ere. Euskara, baina Norvegian bizi naiz eta norvegiarra ikasten ari naiz, bi urtetan erabat hemen, eta ez dut ezertarako erabiltzen norvegiarra. Ez da iruditzen justua ere ez. Eta horrek hori eramaten euskararen kontura berdina ez. Uste dut ingelesa aukitzea hizkuntza eman komun bezala ondo dagoela, baina horrek ez duela esan nahi aparte utzi behar ditugunik beste hizkuntza guztiak. Batez ere ez, nire ikuspuntua delako zientzia gizarteratu beharra daukagula, bestela ez duela esaterako balio, ez? Eta orduan ez badugu euskeraz egiten, ez badugu jendeari ematen zientzia ero ezaguna, orduan nik uste dut zentzu horretan bai egin behar dela asko. Eta lehenengo hemen kritikatzen nire buruan naiz, esan nahi dut, ingelesez idatziko dut. Eta grala egin nuen, euskeraz egin ahal izan nuen. Baina gauza asko badaude hobetzeko hor, eta iratik esan duen moduan, nire kasuan ez nuen izan iratik izan zuen aukera, bazegoelako terminologia batia sortuta, hori, nire zuzendariek euskera sekitelako ez dakizen. Oso pozik egin nuen grala, baina horrezpinita geratu zait. Eta igual lan bikoitza da egin behar duguna, baina merezi duen lana da. Igual bi hizkuntzatan publikatu behar ditu gauzak. Igual gutxienez laburpenak euskeraz ere egin beharko litzateke. Base askotan ez dira egiten ere ez. Askotan laburpenak, esan edo, parrafo bat. Euskeraz ez du egiten eta igual hori hobetzea tokatzen zaigu, ez? Ze azkenean gu gara gutxiesten dugunak gure hizkuntza. Ez da beste inor datorrela esaten zuen hizkuntzatak, ez da guk ere ez diogu ematen behar duen pixua edo. Hori egiten ez badugu nire ustez. Baina gero egia da, errekonozimendu sistemak argitalpen batzuk balioesten dituela, ez da? Bueno, ez dakit zuen esperientzia zelako da izan da, zentzu horretan. Bai, nik Neymarekin guztiz ados, eta pare bat aldiz esan du,
azkenean, ikerkuntzan diru publikoa erabiltzen dela, edo erabili beharko litzatekeela, eta azkenean zorretan ere gaudela beraiekin, eta beraz egiten dugun lana azaldu behar diegula, eta horretarako beraien hizkuntzan egin beharko dugu, euskara beharrezkoa da. Horrekin, hori ikertzaileek uste dut buruan badegula, baina beste alde batetik esaten dezuna da. Zertarako egingo dut euskeraz, ingelesez egiten badut nire kurrikulumean pixu gehiago izango badu. Eta sistema kompetitibo honetan, kurrikulumean puntuak behar ditut, postu bat lortzeko, beka bat lortzeko, edo zer gauza lortzeko. Orduan azkenean, gure kontraesanetan erortzen gea eta ingelesera jotzen dugu. Guretzako, personalki guretzako, hobea izango delako, baina sekulako kaltea egiten diogu gure buruari. Orduan uste dut behar degula oreka bat, eta behintzat, agian beste herrialde batzuei ezingo diegu eskatu, baina behintzat Euskal Herrian euskeraz egiten diren lanek pixua izan dezaten. Hori uste eskatu behar degula, eta kontziente izan behar gehala, horrela nahi baldin badegu, horrelako gizarte bat nahi badegu, gizarteak zientziari buruz jakitea nahi badegu, eman egin behar diegula, eta denon artean egin behar degula. Alduenak, idatzi zalduenak, ikertu zalduenak, irakurri zaldunak, zabalduz. Denon konpromiso bidez, eta gero indarra dutenek, entzun dezatela, erabakiak hartzen dituenak, entzun dezatela, euskeraz egiten den ikerkuntzak ere, pixua izan behar dula, eta oso beharrezkoa dela. Bueno, gai hau aspaldik datorren gai bat ero behintzat nik bizi izan dut oindala urte askotik, ez? Ia, batez ere 2005-tik aurrera ikusi izan genuen nola euskerazko produkzioa nolabait izan zuen urrezko aro bat. Badakizue Coca-Cola lata bat zabaltzen duzue eta zelan txispak agertzen dira eta horrelako, estanda bat dago, ez? Eta, horrelako bilakaera bat izan zuen. Gerora, bilakaera hori nolabait moteldu egin zen, eskorra bihurtu eta, ero bestela hori, ez, mantendu egin zen, baina ja bilakaera esan izen baikorra. Presioa nabaria da ingelesez publikatzeko eta ingelesez jarduteko, aipatu duzuen moduan nolabait zientziako, erosientziaren komunikazio tresna nagusi bihurtu dugulako, ez? Eta presio horrek ekarri du sekulako hizkuntzei dagokionez, eta ez bakarrik euskarari dagokionez, baita beste hizkuntzetan ere galdu izana zientziaren zientzia argitalpenen isla, ez? Reflexua, agerpena. Aipatuko dizuet adibidez, oindala egun batzuk egon nintzela horrelako jardunaldi baten eta bertan justo argitalpen medikuntzako eta biomedikuntzako argitalpenen inguruko bilakaerari buruzko talde bazan, hausnarketa talde bat, eta horra agertu zen, kezka baita gaztelaniaz, euskaraz, frantsesez eta alemanez ere agertu ziren, zelako eragina izan duen, ez? Ingelesez argitaratzeko behar horrek. Beti pentsatu izan dut kritika eta ondo dagoela eta hausnarketa ere ondo dagoela, baina tokatzen zaigula zerbait egitea. Eta urteetan ikusten ari naiz eta ikusten ditut hori, ez, eskaera aintzat hartu behar gaituzte, euskera aintzat hartu behar dute hori, ez, balorazio irizpideetan. Hori da, ez, baina esango dizuet adibidez
2005 urtean, 2006 urtean, uste dut, Udak Euskal Unibertsitateak Euskal Herriko Unibertsitateaz egin zuela akordio bat, orduan gogoan memoriak ez badite kalte egiten Luthier Mes izan zen euskerarako errektore ordea, eta orduan lortu zena izan zen nolabait lanpostuetan eta horrelako deialdi publikoetan eta aintzat hartzea produkzioa zientifikoa, hau da, ikertzaile batek, ero irakasle batek egindako euskerazko lana eta inguma datu basean agertzen zen hori prozesu horretan aintzate hartzea, ez? Ez dakitzen mila ziurtagirieta egin genituen ere bai, osagarrietarako eta bueno, bere unean nola baiteko oihartzuna izan zuen eta aurrera pausu bat izan zen. Baina gero bideak eten egiten dira. Eta ez diogu, eta ez dugu ezer esan horren inguruan eten egiten da eta hortze gelditzen da. Jarraitzen dugu minetan eta kritiketan eta kezkak agertzen, baina gero ikusten dudana da ez dugula balidatzen kritikaro kezka hori zerbait egiteko. Hau da, nolabait kalera irtetzeko. Horrek da gehien tematzen nauena, hainbat urteetan. Hori alde batetik. Beste alde batetik egia da erakundeek eta nolabait ere aintzate hartzea eskatzen dugula. Baina aintzat hartu behar dugu guk ere, gure burua eta guk egiten duguna. Eta adibidez, ingelesez egia da argitaratzen dela, baina oso garrantzitsua izan da Naimak esan duena, eta da zergatik ez dugu egiten laburpen, astraz bat euskeraz eta hori argitaratu. Baditugu baliabideak. Badaukagu blogak, badaukagu unibertsitatea.net bezalako zerbait, baliabide bat, baditugu agerkariak, baditugu sustatu bezalakoak, edo zuzeu bezalakoak, kultura zientifiko katedrako bloga, zientzia kaiera, eta hori ez. Eta hor, labur bada ere, gure burua eta gure lana aintzat hartu eta bideratu. Hau da, ditugun baliabideak eta horri bizia eman, ikusgarritasuna eman, bai? Burua agertu, nolabait. Hori da nire kezka. Agertzen dugu kritika, agertzen dugu nolabait mina, baina gero ez dugu agertzen burua, ez dugu planto egiten eta zerbait zanez, bide honetatik jorratuko dugu, aurrera egingo dugu, ez? Eta horretan nago oso kezkatuta eta oso tematuta hainbat urtetan. Ze, bueno, bizi izan ditute hainbat prozesu eta hori, nola baite kontu zaharra iruditzen zaiz. Bai, honezkero konponduta okin barko nuken zerbait, ezta? Bai. Eta, bueno, hori da, egia esan esfortzu bada, lan bat suposatzen digula, bai. Baina guk ez badugu egiten ez dugu egingo inork. Hau da, erakunde publikoek ez dute egingo gugatik. Aintzat hartzea norberaren gatik hasi behar da. Eta horretan egia esan, ez dakit aspergura ere badaukat, zentzu horretan. Loko frustrazio historiko bat, ez da? Bai. Eta esaterako beste unibertsitate batzuetako ikertzaileek eta asko eskertu izan dute, egia da eurentzako lana izan dela, baina beraiek sarritan esaten didate, kosta egin zaigu, baina egia da, hasi ginela oindala urte batzuk, soroak ematen genuen, baina gure ikerketa kontatzen, inork behar badau, oso gutxik irakurriko zuen medioetan, blogetan eta hori, baina gero horrek zabaldu egin die. Zabaldu egin die esparrua eta lortu dituzte, harremanak egitea beste ikertzaile batzuekin, lan ildo berriak bideratzea, euren herrialdeetan adibidez,
harremanak egitea baita enpresekin, ero beste ikerketa talde batzuekin, eta horrek lagundu egin die ere, egiten duten lanari hauspo eta ikusgarritasun gehiago. Eta zentzua ere bai, ezta, neurri batean. Bai. Lanari zentzua ematen. Bai. Ez dakite zuek, baina adibidez guk bulegoan jasotzen ditugu astero 50 artikulu, zientzia artikulu berri, eta honek, artikulu hauek dira nolabait ez dira argitaratzen den guztia, baizik eta aldizkari jakin batzuetan, hau da maila jakin batzuetako aldizkarietan argitaratzen dena, ez? Osea, selekzio bat, nola baitekoa. Hori bulegoan, hau da, hilero 100 artikulu, guk ez daukagu gaitasuna. Hori guztia ezinezkoa da. Gaurko produkzioari, hori dana, nola baite, hausnartzeko irakurri tentuz eta hori aztertzeko ezinezkoa da. Orduan, guk egiten duguna, horri ikusgarritasuna emoteko, norberak egiten duenari, hori ez, isla emoteko, garrantzitsua da ere, norberak aintzat hartzea bere lana, eta hori babestea, babestea ez baizik eta zertzea, ez? Jakitera ematea, eta hor duguna ere baliabideak eta erabiltzeko baditugu. Hau da, nik uste dut kexatik harago joan behar dugula, zerbait egiteko unea da, eta guk egin behar dugu. Inork ez du egingo gugatik. Ez helduko momentu bat, ez da? Norbaitek egingo duen eta ez. Nik adibidez orain bai ikusi dut nola baita neka agentzian eta zelan hasi diren, buelta bat ematen balorazio irizpideei eta zelan aldatzeko mugimendu batzuk egon dira, baina emaitza ikusita, ez diot ikusten hori, ez? Kanpotik edo erakundetatik etorriko dan zerbait izango dela. Hau da, guk eman behar diogu buelta. Tortillari buelta guk eman behar diogu. Honekin lotuta, uste dut nahi malen, esan duzu esaldi bat kamiseta batean jartzeko moduko egitu zaidana, ez dakit ondo jaso dudan, baina euskara zientzia saltzeko aukera bakarra Twitter izan da. Claro, zu hasi zinen artikotik tuiteatzen euskeraz, ozeanografiaren inguruan eta loko goza estrainoen inguruan. Nola ikusten duzu, eta honekin amaituko nuke nire aldetik dauden galdera sortan, nola ikusten duzu gaur egun dauden saretzerako teknologiak, gaur egiten ari garen bideo dei konpartitu hau, Twitter, TikTok, Instagram, nola ikusten duzu zientzialari bezala eta divulgatzaile bezala? Bueno, ni zientzialari eta uste dut millennial bezala, uste dut gustatuela ez. Uste dut direla herramienta oso onak. De hecho, Twitteraren kontua ja baneukan buruan zientzia eta gutxinez departamenta jende asko dauka Twitterra, baina jende guztiak berdin du nonkoak dien jende guztiak egiten ez. Nik esan erunuen, baina segatik badago jende asko buruz egiten ingeles, ez? Segatik ez azaldu euskeraz, eta segatik ez baliatu ez bakarrik Twitter, baina Instagram eta onerako kanal pilo bat, ez? Azkenean ditugu baliabide mordoa jendearen gana heltzeko, eta ez ditugu apenas erabiltzen. Azkenean nik ikusten dut, adibidez, jende gaztena ez dago Twitterran, jende gaztena dago TikToken edo Instagramen, eta merezi dute, zientziaren inguruan jakitea, ez? Igual, ez dakit. Esan nahi dut, institutoko ikasle bat ez da joango Twitterera bilatzen zer den arroka segmentario bat. Jartzen badio horrela Wikipediako linka Instagramen, seguruenik zenbat jendek irakurtzen duen artikulu hori igoko da pilo bat. Ez dakit, nik uste dut kriston baliabidea direla eta erabili beharrekoak ez dakit, behar, baina erabili gehiago esplotatu daitezkela, ez?
Bueno, Wikipedia ez dugu hitz egin, baina euskarazko Wikipedia bada momentu honetan funtzionatzen duen, edo inkluso eredugarri izan daiteken plataforma bat, ezta? Bai. Eredugarri ze askotan artikulu pilo bat daude euskeraz eta ez daude gazteleraz. Ingelesez bai egoten die, baina igual daude ingelesez eta euskeraz eta gero beste hizkuntza baten. Eta jole, niri horrek harrotasuna eta uste dut dela txalotzeko ere horren atzean dagoen jendea, ez? Egiten duten esfortzu ez da bat ere erreza. Idaztea, horrelako testu bat, bi lerro bat dira ere. Bueno, nik uste dut, en fin, institutoan horre lortzen genituen baliabide edo referentzia guztiak, ez? Eta uste dut hori dela gauza orokortu bat. Eta inkluso, karrerako lehenengo urteetan igual. Así que... Bai, eta nik uste denok onartzen dugula, lehenengo atari bezala Wikipedia jakintzarako kriston plataforma dela, ez? Beste kontua da hor geratzen baldin bazara, baina... Bueno, a ber, nik apuntatuta neukan galderei zentzu handiz eta grazia handiz erantzun didazue. Nik azkenengo erronda libre utziko nizueke, bueno, gaur aipatu ditugun gaien inguruan edo tinteroan gelitu zaizkikun beste batzuen inguruan, baldin badaukazue azken hausnarketa galdera proposamen kritikaren bat, zuen esku. Eskatuko nizueke, agian, nahi baduzue, alderantzizko ordena jarraituz, irati azkenengo ideia bat, nahi azkenengo ideia bat, eta usune azkenengo ideia bat. Nahi baduzue. Bueno, laburpen modura esango nuke azkenen zientziak eta euskara sinbiosi moduko bat direla, eta batak besteari ematen diola ikusgarritasuna. Zientziak euskarari eta aldi berean euskarak zientziari. Bata bestea guztiz komplementarioak dira gure lurrean. Oso ona. Bueno, nik horatzen dut Twitterra irekin nuen egunean eta nire lankidei esan nuen egunean hori euskeraz kontatuko nuen egiten genuena. Zelan begiratzen zidatun denek. Euskera zer da hori lehenengo erreakzioa eta gero ja asaltzerakoan, bueno, sorte hon. Jo, zabaldu izkit, ja, pixkat era pertsonalean, zabaldu izkitate pilo bat, ezagutu dut jonde pilo bat, konektatzen lagundu dit eta uste dut ere artikoaren zati bat bertara eramaten, ez? Orduan, nik asko diot eskertzeko bai euskerari eta bai zientziari. Oso ondo. Nik esango nuke, bueno, esperientzean ere ibilbidea kontuan hartuta, zientziak eta euskarak biek munduan kokatzen hautela. Hau da, erakutsi didatela nondik datorren, non nagoen, eta behar bada, nora joko dudan aurre ikusten edo nolabaiteko pista batzuk ematen dizkidatela. Eta naizen hau eta garen hau gauza asko osatuta daudela, baina kasu honetan zientzia eta euskerak osatzen gaituztela biak direlako gure kulturaren zati bat. Zoragarri, bueno, kriston titularrak eskaini dizkidazue saioari amaiera emateko. Guren partez eskerrak, benetan, gaur gurekin egoteagatik, gonbidapena onartzeagatik, asko ikasi dut, asko disfrutatu dut, eta eskerrik asko hiruroi, hemen kako txartean egoteagatik. Hoize. Eskerrik asko zuei.